Bueno, Iker, egunon, ongi etorri Kristina Neara. Iker Aranjuelo, Nafarroako Instituto Agrobioteknologikoko CSIC-eko ikerlaria zara, eta datorren astean, hilaren urriaren 27an parte hartuko duzu Kristina Nea Fundazioak, Donostiko Udalarekin eta Santelmo Museoarekin batera antolatzen duen Agoraka 2050 hitzaldi zikloan. Zure gaia edo zuk hitz egingo duzuna izango da klima aldaketa eta nekazaritza edo klima aldaketa eta nekazaritzak nola eragiten dion elikadurari, ezta? Inolako datu esanguratsurik aurreratu gabe eta inolako spoilerrik egin gabe, baina ze gai edo ze datu gustatuko litzaizuke azpimarratzea zuk emango duzun hitzaldi horretatik? Bai, itzengo dugu pixkat klima aldaketari buruz, ze jarduera sozialak edo eragiten duten daukaten erlazio klima aldaketa horrekin, hau da sorburuak zeintzu diren. Gero itzengo dugu ere gaur egun klima aldaketak nekazaritzan eta elikadura sisteman daukan eraginari buruz, eta modelo klimatikoen arabera datorren hamarkadetan ze klima izango dugun, eta nekazaritzan zer eragin eta elikaduran zer eragin izan ditzaken gai hori buruz itzengo dugu. Badirudi, klima aldaketarekin gertatu zitzaigun bezala, hasiera batean oso urrutiko fenomeno bat zirudiela, ez? Eta ikusi dugu azken urte hauetan, azken uda hontan, urrutira joan gabe, oso gertuko fenomenoa dela, etxeko atarian dugula, elikadurarekin, klima aldaketak elikaduran izango duen, edo izaten ari den ondorioak, jada ikusgai ditugu hemen, gertu ditugu, edo oraindik urruneko zerbait eta zari gara? Dena da erlatiboa, ez? Hemen adiez Nafarroan ekoizpena, bai olibak, ardoa eta garietan ere desente jetxira batez ere leku batzutan. Eta udaran egon du nintzen bilera batean hor Elizondo aldean, denok Elizondo bururatzen zaigu leku oso berde bat, menditsua, eta nekazariek esaten zidaten ohikoa bino bazka 150 gutxiago izan dutela udara honetan. Eta gaina ondorioz, normalki edukitzute ganadua mendian udara osoan, eta bazkarik ez zegoenez, ur gabeziagatik eta temperatura igoeragatik, nekazari batzuk abuztuan bertan jaso behar izan dituzte ganaduak ikulutan ez zegoelako janaririk mendian. Eta hori azkenean landareak bizidunak dira eta ez daude dituta halako baldintzetara. Orduan noski eragina izango du bai ekoizpenean, landare ekoizpenean, eta ez hori bakarrik kalitatean ere. Nutrizio aldetik ere, segun eta ze landarerekin ari geran, izan daitezke nutrizio aldetik kalitate gutxikoko produktu bat. Nafarroako kasua aipatu duzu, orain dela gutxi irakurri dugu olibaren edo azeitunaren ekoizpena izugarri jaitsi dela herrialde horretan, ez? Lehortearen ondorio, horrek ekoizpenean eragina dauka, eta nola ez prezioan baita ere. Bai, azkenean eta hori olibondoa ohituta dagoela temperatura altuetara eta gutxira, ez? Naiz eta baldintza horietara egokituta dagoen landare bat izan, esaten duzun bezala Tierra Estella inguruan eta berago ekoizpena jetxi da pila bat. Izan jaso dituzte oliba gutxiago eta txikiak. Eta azkenean demanda handia baldin badago zerbaitekin eta ekoizpena jesten denean, zoritxarrez, prezioak igotzen da eta ordaintzen du alduenak. Lehorteak eragiten duen beste ekoizpen batzuk esnea eta garagardoa direla irakurri izan dugu, ezta? Hori mundu mailan gertatzen den zerbait da. Bai, ez hemen bakarrik, klimara aldira aldatzen leku guzitan. Ez hemen bakarrik, esaten zenuen bezala, ikusten guren urrutiko zerbait, Afrikan edo ez, gure inguruan ez zegoen zerbait, edo Andaluzian, azkenean, zoritxarrez, uda honetan jasa izan dugun giroak, balio du zoritxarrez hori, ohartzeko gure inguruan daukagun zerbait dela eta eragina izango duela guregan. Zuzenean kasu batzutan, eta ez zuzenean, eragina izango duela eta baduela, seguro. Eta egiterik zerbait badute ekoizleek, adibidez irakurri dugu hemengo ardoaren ekoizpenean baita ere, temperatura aldaketak eragina duela ekoizpenean, ari dira jada planteatzen ustak edo garaiera handiagoetara eramatea, pixkate ekoizlea ere egokitu behar izango da egoera berrira. Albadu, zoritxarrez, esaten duzuna, ardoaren kasuan, badira hori bodega batzuk edianak landareak jartzen altura handiagotan, landarentzat gaur egun egokiagoak direnak.
Nik irakurri izan dut Frantzian adibidez, kasu batzutan igo direla Inglaterrako hegoaldera. Landareak behar ditu ekoizpen on bat izateko baldintza egokiak behar ditu, orduan saiatu behar duzu, alba duzu baldintza horiek egokitzen, gero ere ikerketa mailan ere ari gara lan egiten, identifikatzen edo garatzen era naturalean hobekien egokitu daitezkenak ur gabezi batetara, temperatura igoera batetara, hau da, izateko aukera nekazariak landatzeko barietate berriak egon daitezkenak egokituagoak baldintza zailetara. Horrek guzti horrek denboran badarama, badaude ikerketa lanak horri buruz ere. Oso ondo, pentsatzen dugu gai hauetaz eta askoz gehiagotaz hitz egingo duzuela, baizuk eta baita Willy Roa kazetari eta divulgatzaileak. Datorren ostegunean urriaren 27an arratsaldeko 7etan emango duzuen hitzaldi horretan San Telmo museoan. Bai, hori da. Bertan elkar ikusiko dugu. Ondo da.